Ez, behien dau da nuke bajatu niot, ze ja hasi bidau. Bai, esango bai, venga, agur. Estatu Batuetan egon dan bitxartien aktibidadie fuerte, ba, hemen neguko edo urte osoko temporada bat eiki ezinezko esan. Han behie jo banien hasi zan hemen gorantza. Orduen jakei eligi oin momentu honien dauen, ba, esaten dugun ba, untxe du inoiz bez. Ba, zesti untxe dau apur bet holako pausuek emoteko egoeran. Horregaitik antolatzen dugu txapelketa bat Estatu Batuetan. Daniako kontakizune apur bet danok ikusi dugu, ez da izen da azkenengo frontoia zarratu zana, hemendik doazen pelotariek han ikusi dugu frontoia zarratzen, frontoia zarratu zan eta hori aro barriz hasi zan hemen, baina han beste aro bat hasi da, ezta, oin benik eta Daniako frontoiek han egiten duen esfortzu horri jarraipen bat emoten dutegu txapelketa honegaz. We've been in talks for several months trying to figure out the best way to bring the official Jai Alai League to the state of Florida and to the United States, and we've decided that a stop in Dania Jai Alai would be the best thing. So we've come up with what we're affectionately calling the Biscayne Cup. Pasa, Johan? ¿Qué tal? Ah, mira quién está aquí. ¿Has descansado? My favorite. How are you, man? Good, and you? Welcome, welcome. Good, thank you. Benny es la primera persona que vas a ver cuando llegas aquí, que ha sido un modelo también para nosotros, para cómo comportarse en el vestuario, en la cancha también aquí. Mi sitio era justo aquí, el sitio de Diego antes, que es un placer estar aquí, a ver Benny, a ver todo el frontón. Pensaba que el frontón será por la eternidad cuando se cierro en 2021. Mensualmente estábamos perdiendo bastante dinero con el Jai Alai. Entonces hicieron la decisión de cerrar. Benetan izen da gure etxia 6 urtetan, oso ondo tratezkue, frontoien oso gustura egon gara beti. Pena bat izen zen guretzako, ba, frontoi bateri itxieri emotie. Siempre me venían y me decían, si pudieras seguirlo de otra forma, ¿cómo lo haría? Estás en mi plano, ¿sabes? Y así fue cuando empecé a buscar pelotaris debutantes que venían por primera vez, con un poco de facilidad de venir aquí, entrar a los Estados Unidos, estar aquí 2 meses o 3 meses. Pensé que era una buena oportunidad para nosotros y para ellos, y entonces así fue como llegamos a la fórmula que tenemos hoy. Yeah. Johan, ¿qué tal? Bien, ¿tú? Bien. Un poco de emociones también de ver que el sitio es lo mismo que de 2021, en 4 años no ha cambiado por nada. Ze lehenengo biderran saietan etorri nintzena, kristo ilusioa izten, hemengo bizitze, hemen alboan nau bizitzen, praktikamente lehen bizi nintzen lekuen, da oso gustora, hemengo, no sé, oroitzapenak nik uste dute oso politxe diela. Hemen egotea oso garrantzitsua da, ze azkenean, ikusi egiten dut, ez? Pelotariak nola dabiltzan jokatzen, sailkapena nola daben, eta behaientzat bai nik uste dut, oso importantea dela maila ona ematea, ze lehendu edo beranduago behaiek izango dira, hurrengo pauso emango dutela, ligan parte hartzeko eta Euskal Herrian partida gehiago jokatzeko. Ça va? Oui, toi? Toi. Nik beti esan dut, guk, Ameriketan ikasi genuele jokatzen. Hurrengoko mailara beti pausu emoten dozu Ameriketan, beti zuek baino hobioekin eta egunero jokatzen. Eta hau txapelketia hemen, montetin nik pentsa dut hemengo gaztiei be bai, hemen bakarrik ez dauzela sentiarazteko, nik pentsa dut berri ona aldala izen. Creo que los fanáticos de aquí están esperando esto y hablando de esto ya un par de semanas. La cancha está lista, las pelotas están listas, los pelotaris se están preparando. Ahora lo único que falta es jugar el campeonato. Nik uste dut orain dela urtiek hemen kiniela formatoa sortu zanien izen zala apurtxu bat horretako, ezta? Partiduek arinau joateko eta apostueri garrantziz emoteko. I love to win money! Gaur egun gure formatoagaz, ba, kirolari emoteako garrantzi gehiago. Nik uste dut jentik hemen oso ondo hartuko deuela eta asko disfruteko deuela. Hau oso emozionantia, ez? Ni etorri nintzen honea 2004ean, orain bai egia dala pasatu direla 20 urte. Beste era baten ari naizela bizitzen edo biziko detela momentu hau eta esperientzia hau hartuko dut, ba, bizitzako erregalo bat bezala, ez. Gradak topera egon ziren, baina aurpegi ezagun asko, pelota izek, eta egiz esan, ba, hor barruen bai mobidu ziren tximeleta batzuk, eta hortik aldetik egia esan oso pozik. Ba, pena handixegaz, nik uste dut bi hori ingo zkula ilusioa hemen danean, finala jolastie, baina bueno, ezin izan da. Venga, ya, eso es el partido de A ver qué partido vemos. Ia ba, ia ba. Fíjate el gentío que hay, ¿eh? Epa, Mendy. Epa, Remen. Bueno. Ni gogoratzen naiz gu hasi ginenean, ba, beste frontoi bat zan, beste graderio bat zeukan. Nik uste dut gaur egunerako hemen Estatu Batutan gradak ba, nahikoa eta ea lortzen dugun ba hori, zesta punta komunitate hori hemen Estatu Batutakoa, ba, hemen biltzea txapelketa honetan gurekin batea disfrutatzeko. Han, baia galdute dauen hori egun, berreskuratutie. Topaketa, asteburu bat. Eta han etorte ziren, ba, Estatu Batuetako jaialaiko komunidadeko fanatiko guztiek. Eta arek danak, ba, hori ni pentsatzen falta botaten dauela. Ai, ai, ai! Muy buena, muy buena, muy buena. Oye, derecha, derecha. Dania da Estatu Batuetako azken kantxa luzea eta Biscayne Cup zesta punta bertan bizirik mantentzeko ekimen bat da. Baina argi eta garbi zesta puntaren etorkizuna Euskal Herrian dago.